Jakin nahi nun zuk nola induzun zure lanketa mentala pixko batez, bai osasun mentalakiko, eta baita bizintziar pasazaizun guzia nolabait horri aurre egiteko. Bai profesionalki eta bai igual pertsonalki pasazaizkizun gauzakin. Bai, bueno, nik inoiz ez dit izan psikologorik eta inoiz ez dit, laguntza profesionalik izan. Mino, nik bakarrik bizitu izanok haunitz. Ja, 20 urte eta bakarrik pasatu denbora haunitz. Horrek erran edik, ire buru ere izautzen dukela haunitz. Eta nik gainera nahiko refleksiboanak eta pentsatzen dit haunitz. Ordu, hola patxere jakin izan dit dena perspektibakin ikusten, eta hori duk, niretako binpingakua hori izan duk, pixkot, ez, nire burutik ate, eta nire burua kanpotik ikusten perspektibakin. Bai. Eta hola, minio, klaro, nik ez dit hola, kenik bizi nahiko erraxa izan dit komila tartin. Orduan, egia duk lesionekin eta hori ongi eraman dutela, baina, beti, lagune solastik ere laguntzen dik, eta... Lesion ingurun gero galdetu nahi dizut, ze mentalki ze suposatzen duen, eta ez behin bitan izatia eta, baina gero zerbait aipatu dugu presioa ez, eta zuk orokorrin nola eraman duzu, lehenago aipatu zu ez, etzen nula igual hainbertzeko osia, joan zarela beti aurrera, bino pixot presiun ingurun hausnartzen, nola izan da zure erlazioa unekin? Pues ona, nik uste ongi hartzen digula bate bartzekin, eta nik presioa hartzen dit gauza ona bezala, ez txarra bezala. Niretzako presioa du gauza bat ona. Nik etzaizkitena gustatzen da partida amistosuk eta alko gauza. Nik presioa egiten zeik lagundu. Gero, nerviosten jaiztaren, mino nervioiek ez txuk, bate, ez duk presio txarra. Ez txuk nervio txarrak, ez duk zerbait txarra pasatzen nahi zaikela. Ordu nik presioa ongi heldu zarek. Nik ustean presioko partidotan disfrutatzen dit gehiago. Aitzen. Gero igual nerviosten ja, ez da, hostia, hau irauz barra digo, baina erraten ditena, pixkot atetzen ja izeratik, importantzia sobera ere ez dik egiten duguna. Denago aipatu dugun hori ez, zentratzen zara zein barra duzunan, eta ez dizula volta gehiago. Ez diaz volta sobera maten, egiarran. Egia duk hori presiona izan duten partidotan eta hori gustoro sentitzen okela gero haitzen. Eta gero nola eramantzuzu kritika eta alabantzak? Bai, ez dakit, jendin atletik, herritarrak, lagunak, izaunak, familia, eta baita jende profesional hortatik, zure sektoreko hortatik. Pues eske nik etziot kaso sobera egiten. Erran nik eskertzen txita labantzak eta kritikak aiatzen hok ezaitzen. Eta nik gelditzen hau nire sentsaziokin, horre pixkot intuizioa egiten dit, eta etzakit nori inglesez hartzen dute never too low, never too high. Inoiz izadi aizatu sobera, eta inoiz izadi saiatzen hok pixkotola gote, eta disfrutatzen dit, baina irauzi dugunen disfrutatu dit, baina, jazta, gitu duk, eta jastirtia duk, eta segi. Eta, gaizki pasatu zaiten, egun pasatu nien arron gaizki, baina horrengon jazta, martxan, eta nau sobera gelditzen, haintzina, eta atzentzen etzai gustatzen beti. Burua hotzez, mantentzen zu. Alde batetik nostalgikoa nau, baina nostalgia ona, ez, erratko modu. Ez nau, saiatzen hau ez ataskatzen lehenko, irauzi nien, eta gize, irauzi joan. Guain gura, ez? Horrek haun izan laguntzen du, ez? Bai, ninak nahiko oraingoa. Bai, orainan bizi zarela. Eta laguntzen dik haunitz horrek. Neri pasa zandu zait, haunitz bizi zandu naizela etorkizunan. Eta kriston nerviuk antxietatia eta etorkizunan pensari, aldiro eta hola, ez? Eta haunitz lagundu dit orainan zentratzia. Hori denak badigu pixkot hori, etorkizunari beldurra, zein bardit, eta lana, eta botatzen mazete gau zein bardit, eta ni berdin belaunakin, jode, hau txini, eta ikusten nire buru erretiratu, zera, gero pentsatzen dugu, eta moldatuko jaiz. Zerbait inen dugu, ez? Zerbait inen dugu, hemen bizigaituk, lana baduk, hemen bizi maia, arron altua duk, eta denak bizigaituk de puta madre, hemen. Zaren txuk batxe gehiago, utxigo, problemak, egoera zaiak batxuk, nik suerte zizkit izan dena erron aixa zan dit, baina
Batxuk, ora txarrak dena batxuk, problema batxuk, primer mundo, el tercero, eta problemak beti batxuk. Ez bilatu egin bintortzen. Bai, saiatu adikta gutxine, bueno. Eta gero, lesiuk berriz ere aipatzen, nola izan duzen aipatu duzun hori ez, ze hemenak itzen da, do baita tabeldur hori pues, bai lehenbizikun. Epa. Jakin nahi nun pixko bat ere, aber bai lehenbizikun, eta bigarrenin ze desberdintasun izan juzun. Bai, arron difentia zaino, ze lehenbizko baikin 26, eta ni banakin zerbait nila, minio arron, zakit, adinak aldatzen dira honetz, horro bainik gaztia jaiz, eta garaitxarra zaino, minio nin sufritxu hola, ati, bueno, lesionatu nauk, konponduko nauk, eta petu nieken ere hospital zar batin, eta zakit, ez nien hola, sufritxo bai mina eta hori dukenin, minio, mentalki ez nizkion sobera hueltaman, oaingoa difentia zan duz, oain manin adina, huartu nieken segidon, zertzen, karo, ja pasatu duk rekuperazio bat, eta badakik ze heldu zeiken. Bai, esperientzia hori bazenula, eta koñazo bat, alde batetik. Eta pereza alde batetik, zerra, oain hau pasatu berdi berriz. Egon barnak hemen 6-7 haute berriz, koñaza etxua, egun guzia berdina, ban. Eta, nola huartu nintzen, segidun zer egin nun, segidun pentsatu nien, bueno, mendik entzinen, nire bizia aldatu duk. Guain, pentsatu nien hola, arron kostiente gaina. Momentu entik entzinen, nire bizia jestuk iguala zan bar. Pentsatu nien, eta ala zaino buru ere aldatu zarek, nik uste hortik heldu zerekela ja urbildu nahi dutela ere bai. Eta maia nola bait lasaitze. Saitxu, eta gara nik ez nakin, ez nola gelditu barniokean. Ez aukera zamarekin segitzeko. Ez nakin ikerrat nukena, ez ez nire etorkizuna bueltat, baina egun bat izan nironla. Erotua, eta ero hurrengo honin jarra nien, bueno, tu nien egaldia, Jordanek organizatu zereken hemen medikoa eta gizera nien, martxa. Eta ja, jekineken kontenta dena, ze ja, bueno, ja baduk. Bai, baduk proiektua ja konpondu, zera, eta ja badukenen, kernaduk dudatan bali maiago, ez dakik zer duken seguro, zein bar duken, eta hor erotzen. Ez jakintasun hori. Hori dudu hori duko kerrana. Baina behin zentratzen maia ez eta zera, bueno, pues sí, iten duk, azken nien iten duk.